Kaixo ikusentzule eta ongi etorri egunez egun programara, gaur kontan Juan Luis Etxaburu daukagu gurekin, Ondarru bezala ere ezagutua. Kaixo, zer moduz, Ondarru? Ongi, bai. Da. Konta iguzu, ze elkartetik zatoz gaur kontan? Bueno, ni sorreratik parte hartzen dut Karrikiri elkartean. Karrikiri elkartea, beste batzu esan du moduan da, Euskaldunon elkarte bat eta bere nahia da Euskaraz bizi eta Euskaraz bizi nahia ilusioa edo nahia eta premina sortzea. Euskaldunei begira Iruñatik egindako elkarte bat dugu. Elkarte honek dagoeneko baditu urte batzuk, eta imaginatzen dut Nafarroan ere garapena ikusiko zenutela azken urte hauetan, ez da? Bai, bueno, ezagutza da Nafarroan da eskolerrian, bai, baina elkartea da lokala, Iruñara begira da. Igu lan eremua Iruñara egiten dugu, eta, bueno, eremu naturalak ez, da, gero, nahiko genuke beste, da badaude moduan, beste tokietan ere, badaude beste elkarte bat, eta orain begira, orain euskaraldia dela, eta, ez edatzez, zabaltze, eta zein darra, eta lortzen ari garen. Eta Iruñako kasuan, gaur egun, halako elkarte batek, COVID garai hontan, nola egiten ari dio aurre egoera berri honi? Begira, egia esan da, hasiera baten nola gogorra egin zitzaigun elkarte itxi behar, ezin joan, denda ere, daukagun denda ere itxi beharra, eta hori, orduan etxetik eta hori, hasi ginen, persona berri bat, kudeatzaile berri bat sortu zen, ez daku. Eta orduan, ikusi genuen, gozo berri, hasi ginen zen konfinamentu bukatu gero, hurrengo egunean pentsatzen da berrikuntzak egiten. Eta hor, indugu eta hor ebilizan naiz, gure denda virtuala, hor produktu berriak sartzen aldatzen, eta beste batzuk ere, horri berritzen, gero elkarteko web horriari bere berritzen, eta preparatzen, orain gauden egoerara, edo egoera normalizatuago baterako preparatzen. Eta hor, ez gara gelditu. Liburua eta kultura sustatzen duten enpresak edo negozio txikiek askotan zailtasunak edukitzen dituzte, baina hala ere zuek urterik urte zabiltzate lanean aurrera egiteko, eta imaginatzen dut berrikuntza honek ere ekarriko zizuela bezero berriak, ez da? Bai, gauza bat gertatu da, aparte, denda fizikoan, dendan, hor, Xaberrik harrikan, salmentak hor pixkanak agora da, oain beretak euskaraldikoa direla, musukoak direla, eta hor, bizita gero, bai liburuak eta bai jantziak eta ez, badu agoraka da bat, baina izan dena da, denda virtualetik izan dugun igoera, salmenta igoera. Eta gaina gauza bat, xalua telebista bastante dator, eta eskera asko bastante datoz. Hori ere esan dezakete, interneteko eskaera asko bastante datoz. Dendara datoz jentea igual ez dugu ezagutzen eta hori, baina ia denda virtualekoak ikusten duzu, nondi dator eskaera. Eta esan dezaket, bastango herrietatik eta baino gehiagotatik datozela eskaerak. Orduan ikusten da kontzientzia badagoela edo saiatzen direla gutxienez. Bai, eta hori, euskaldun bat entzat benetan, denda virtuala, hau ez da humila, ematen ez dela humila, nik ezatea, baina denda zoragarria du. Euskaraz dagoen denda virtuali kulturan ederrena da nire. Sartzen denak zer topatuko du bertan denda virtual horretan? Hor, denda virtualan batez ere liburuak, irakurtzeko liburuak. Ez da gainera orain jarri duguna da, lehen gauz ikusten direna, kaleratu diren azken liburuak. Musikan, eskola musikan arazo batzu dauden ez, atomizazio handia dago, eta hori zailago egiten zaigu hori dendan bertan izatea. Eta gero daukagu, liburuetan, helduentzat eta aurrentzat, arlo guztietan komikientzat ere bai, jostailoak ere bai, persona bat euskarazko idamagun, aekako irakasle bat, ikako irakasle bat, hizkuntza eskolako irakasle bat, jakin nahi doa, zer atera da ikaslei begira materiala bat, hori ere badugu, ez? Daukagu aurrentzat, helduentzat, da gero gaude egiten zailkatzen, ez? Eta garantzia ematen diogu gauza bat, batez ere aur literaturan eta horretan kalitateari. Pentsatzen dugulako, pertsona helduok badakigu aukeratzen liburu gustuaren arabera, ondo egin o gaizki egin, badakizu, gaizki aukeratu du liburu.
pero disko bat gaizka aukeratu zaigu gustatu bai. Ia aurrengoan hobeto atiratzen dudan edori, baina aurrek ez dakite. Eta orduan guk egin duguna gauza bat, aurre, euskaldun belaunaldi berriak dira, gure aldetik eskaindu aldanen material kalidadetik hoberena. Irakasleak hurbiltzen dira, interes hori nabaritzen duzue hezkuntzaren alorretik, edo oraindik kosta egiten da? Oraindik ez, baina orain laster egingo du, oraindik ez da berria, baina ematen du, hor eskutartean dago proiektu oso politak, aur literaturan, da ikastetxei begira, eta lan abratuko izun bat, kalidadezko liburuak, urtero egiten duen zerrenda, baina oraingoan, pixkatez, kopura gutxo eta zentratua hori, gero liburu klasikoetan, eta gero sexualitate afektibitatearen inguruko materialetan. Horietan gaude zerrenda preparatzen, eta asmoa da, azarro bukaeran, abenduaren hasieran ikastetxei eskaintzea, zubegira, egin du gutako haun esperientziatik ikusi, eta kalidadezko liburu da dituen gandik eta hori guk egin du aukeraketa bat eskaintzen dizugu hau, eta zuk ikusi, zuk jartzen dizugu informazio gehiago web horrean begiratzeko, edo liburu fizikoak eramaten dizugu, edo etorri den daraina aur literaturan zail handia edar badako, etorri eta ikusi lasai begiratu. Belaunaldi hori merezi dut, eta gaina kalidatezko liburuak dira. Xume eta gogotzu ilusioz beteri bolako gauzak egiten. Gaur egun badaude kompetentzia handiagokoak, multinazionalak badaude liburuak saltzen ibiltzen direnak, salmenta honetan, baina imaginatzen dut zuek ere bai hori, hurbiltasun hori eskainiko duzuela eta kalitatezko zerbitzu bat dela ematen duzuena. Agente horiek ez dute harimarik. Hori dirua bakarrik ikusten. Orduan, zer da saltzen dena, oso ongi, gu beste bide batetik, oso batetik, dirua premia da guretzate, aurre egiteko proiektuak hori garrantzitsua da. Ez gara monja batzuk hori limona batzukin, limonakin ez gu duintasun eskintzen dugu, jenteari eskindu kalitatea, euskaratik, hori garrantzitsua da euskaratik eta kalitatea, eta jentea sentitzea bihotzez, harimaz da profesionaltasunez eskintzen digula, eta eskualtzenarekin, hori Nafarroako gobernutik kasu honetan diru laguntza jasotzen dituzue, erreixa izaten da harremana eskoletara hurbiltzeko? Ez, orain arte ez dugu plantea, begira, atzo izan genuen bilera dagoen artean ez dugu hori planteatu, baina bai badaukagola asmoa honen berri izateko. Eta gero, hor Nafar gobernuan dauden arlo batzuetan, hezkuntzan eta IBZ-etan adibidez, eta olakotan, harreman oso ona daukagu. Jentea benetan serio da bilelako, eta serio da bilen jentearekin guztu ematen du lana egitea, eta da bata bestaren lana errespetatu, da bata beste elikatzea. Hori elkar lanare premina edo, nahiz igual batera ezo, baina errespetatzea da, eta baloratzea bestearen lana. Benetan, hor bai badugu, da Nafar gobernuari egiten duguna bolontrez gisa, profesional bolontrez gisa denez, proiektu batzuk handitsuago hasi gara pentsatzen dugu, joko dugu, bai gobernura, bai udalera eta bai Eusko Jaurlaritzara, eta bai ate guztia joko dugu, nahi dutenak lagundu dezala, eta guk jarraituko du. Zenbat zoza gehiagokin, gauza gehiago egingo. Zoza gutxiagokin, bolondrezen almena dugun indarrakin aurrera egingo dugu. 2020 urte bereixe izan da, pandemia bat eduki dugu, egoera asko aldatu dira, eta horretaz gain, euskaltzaleontzat ere data berezia da, 10 urte direlako Xabier Lete hiltzela. Bai. Horre, guri gertatu zeguna zen bera, dendan, elkarte dendan, hor, iaz arte, oen dela 3 urte hasi ginen, liburu aurkezpena, konzertu formato txikian da, eta hitzaldiak, rezitalditxoak egiten hasi ginen, eta baten etorri da, dana gelditu da, dana gelditu behar, eta pentsa, martxorako geneukan, egitaro bat zoragarria, kartelak inprematuta, dena eginda, dena banatuta jente deitzeko etortzeko, talako baten itxi zen dena, alfrekako inbertsioak, hori genekien. Eta horrein lokala, horreingo egoerrako, ezin da egin aurkezpenik eta hori. Izlariak, dendariak, elkarteko jendea, asko jota beste 3 pertsonak abitzen dira. 4 pertsona entzako ezin duzu ezer antolatu.
Eta hor, hor harremanetan bai Nafarroarekin eta baita ere udalarekin, kulturako arduradunekin eta hori, hor eskaindu zigun ikusi genuen ate bat, egin dezakegula gauza batzuk. Eta orduan, klaro, eta urten, jakin da, Xabirleteren eriotzara 10. urte hurrena, gero berak, afektiboki, Nafarroarekin sentitzen zuen emozionalki lotura handia, ez? Eta orduan, eta gero euskal kulturatik berak eskaindu zuen guztia, baina, eta gainera horrein, gure elkartean bide berriak, instrumento berriak daukagula, eta proposatu genuen aurrera egingo du honekin, erantzun jatorra izan dugu, eta hor, zer egin, xume egingo du, bata aukera eman, Xabirlete ezagutzeko aukera eman, da berataz dakien bi pertsona ekarriko du, eta gero, berak sortutako kantak eta bere lagun handi batekin, Antxon Balberde, Goikoetxearen laguntza da beste laguntzakin, hau da, gauza xume ederra, baina kalitatetik eta emozionalki gauza ederra. Eta lortu dugu bi gauza horiek egitea eta aurrera doa. Eta horrein gainera, pandemia dela eta historia hau dela eta datorren astelenean jenderik ezin da joan. Ezin da joan hori, udal, Nafar gobernuan debekatua dauka hitzaldia egitea. Orduan, grabatzera goaz, zuzenean emango dugu, eta gero grabatuta gero karrikirik eta bai Uriño udalak eta hori zintzilikatuko dugu hor hitzaldian ematen dena. Emango dugu nero, ezango dutena Xabirletetaz. Astelenean izan zen... Berria dago, berria. Bai. Astelenean egin zenuten prentsa aurrekoa, egingo dituzen bi ekitaldi hauek aurkeztuz, eta datorren astelenean, 26an ez banago oker, izanen da, edo 23an, bai, barkaidazu, 23an izanen da hitzaldia, Aleix Gurutxagak eta Angel Lertxundik parte hartuko dutena, orduan bertaratzerik ez da izango. Ezin izango da. Zain geunden, astelenean, atzuta astelenean jakin hor geunden zain, zer aldatuko zuten egoera, txaropera geneukan, jende aurren izateko, eta baina, hola, gutxiez 40 pertsona zartu alizateko hori, eta azken momentuan, legez, ezin dela. Orduan, txistu bizian, jarri gara, kondestablen, eta kulturako diako gutako grabatuko da, zuzenean eman da grabatuko da. Streaming bidez, esaten dena, ez da? Ez zartu esaten, inglesko hitz horiek ez dakidalako ongia hozkatzen, eta hori egingo da. Eta hori egin da gero, asmoa daukaguna da, hitzaldi osoa, hori grabatuta gero eta aurkezpen zarrerakin horrekin, zintzilikatzea web nahi duenak, eta memorian gelditzeko, nahi duguna da, konstantzia bat gauza gelditu da dila. Iruñatik ere Xabirletea omenaldi bat egin diogula, baina mintik aurrera, Xabirletea aparte, euskal kulturako gauza polita ederrei, nahi dugu hori ospe bat ematea. Erakusleio bat izan da dira, ez da? Dena baino gehiago orain, eta hori elkartean orain izan duzuna pandemian eta hori egon gara azpiegitura bat antolatzen hori hobeto kudeatzeko eta hobeto eskaintzeko gizarteari. Hitzaldia zuzenean ikusi nahi duenak, non bilatu dezake? Oraintxe gaude gaur bihar hor gabiltza ez, eta jakiten dugunean non bilatu hori edo, Euskal Herri Erratitik, hemendik, gero web horretik, gero zabalduko du aldugun toki guztietara eta interesa dutenei ikusteko aukera emango dio. Eta gero, eta esan du, hitz egin dugu orain izlarietaz, ez Aleix Gurutxaga eta Angel Lertxundi, zergatik datoz, hori izan egin datoz, eta biak Xabirlete ongi ezagutzen dutelako, bat Angel Lertxundik, Zaraustik eta bere garaiko, ez doka 13 garaian da, ikusten denez lagunak zirela eta hori, eta guk nizgenekin, baina horrein atera den Xabirlen lan batzuk, prozesko lan batzuk, kazetaritza lan batzuk, eta atera dutenez, da ikusi hori nahi bat, hitzaurrea Angel Lertxundik egin da, berroi horretako hitzaurre bat, da ikusten ongi ezautzen zula eta gauzasko daukala esateko.
pertsona proposa guretza. Eta beste alde batetik, orain dela, ez dakit urte erdiera, pandemia erdian, Les Gurrutxaga ez genuen ezagutzen, batera duela liburua saiakera bat, Xaberlete eta ez, bilatzen informazio, eta horra Zarauzko hitzan egin zioten elkarrizketa bat, ikusi genuen, badaki eta persona interesantea dau, pero gainera uste dut esku ikaskuntzako liburu hori egitatea saria jaso zula. Da gaina biak zarauztarrak ba. Eta orduan, agian lagunak dira, lagunak dira gainera, orduan, konbidatu, baietza goxoa eman, eta astelenean hemen izango dugu, eta posik, ze eskintzen diguten. Angel Lertxundik idatzi ditu, Xabier Leteren inguruko zenbait artikulu, eta egin ditu bere inguruko zenbait hitzaldi, orduan interesgarri izango da urte guztio hauetan jaso duenetik apur bat gutxienez publikoa jasotzea, ez? Eta egia, eta gainera gauza bat esango zuten, ziur nago, interesante izango dela gain, baizeratik biak komunikatzaile honak dira. Komunikata da badakita adierazten, ongi da goxo adierazten, eta badakita adierazten, da badakita zer esan. Orduan, lagunduko digu benetan Xaberlete ezagutzen. Alezek, bere elkarrizketan, digura oraindik ez dut irakurri, elkarrizketa egin zuten elkarrizketa esatezu. Ezagutzen duen Xaberlete da izan zen miskat topikoa, bere kanta batzuk, Habanera, Salvadorren Eriotza, Nafarroa Arraroa, lau kanta, eta punto, eta hor gelditzen gara, eta dorun proposatzezun gehiago ezagutzea, bere barguri. Eta irutu zea, aldez arrazoia duzu, guazen hori. Eta orduan dendan egin duguna da, beraien inguruko material Xaberletek sortutako, da gaur hor salgai dagoena, eros daitekena, bai liburutan, poesian edo musikan, ez? Eta baita ere, berataz, euskal sortzaile eta zer idatzi zen. Adibidez daude liburu batzu, euskal poete eta dagoen Xaberlete. Gero da opako aristika adibidez, euskal kantagintza berria, euskal kantagintza berria, dabil ez doka amairutaz Xaberletean zegoen, ez? Eta gero bere beste fase intimistagoan edo Xaberletek idatzi zuen poesia liburuak, ero berak eman dago rezitaldiak, poesia horri liburu horrengoan, por cierto, Iruñan, Planetarioan eman zuen lehena, hor dago. Xaberletek eman zuen azken konzertua CD-an ere, hori, aberaztasun, berak sortutako, bera ezagutzeko, hori ere, dendan erakusgai, salgai. Topatu daiteke, ez da? Angel Lertxundi askok ezagutuko dute idazle ezaguna delako Euskal Herrian, eta ederki egiten du bere lana gainera. Les Gurrutxagaren kasuan tesia egin du Xabier Leteren inguruan, eta liburuan bertan eta bere hitzaldietan nabarituko da, ez? Sakontasun hori edo ongi ezagutzen duela autorea. Bai, hori da, zu esan duzu. Eta bien artekoa ere kontraste politia izango da, ez? Gaztetasunaren begirada eta heldutasunetik jasotakoa. Bai, ni igual esan zau nien eradinagatik eta Angel Lertxunderen handik urbilago sentitzaz adinez, eta gainera bizi izan genuen hori esan zau, movimiento kultural hori ez doka amairu garaiko hori, eta eta nintzen ederra izan da, gazte batek, beste benonaldi batekoak, azaltzea, da horren ginen atera da beste liburu bat ateratzen, Pamilan atera da, Xaberlete eta beste liburu, eta esan diate liburu unkigarria dela, oso ona dela, eta hori benaldi berri batek ere, gure sortzaile, ja klasikoak bihurtzen direnak, klasikoak bihurtzen dira, ezagutzen direla, eta hori badako gogoa nola ikusten duen gazte beste benaldiko batek, nire adineko, nire benaldiko sortzaile hauek. Ilusioa daukate egiteko. Interesgarri izango da, eta ez dakit haiek elkarren artean egindako hizketaldia izango den, bideratzailearen bat egonen den elkarrizketa edo hitzaldi horretan. Pentsatu dugu beto dela biak ondo moldatuko direla biak. Eta esanean da, gainera, beraien artean esan honetan ez, sarritan hitz egiten dutela, eta orduan badakite bata besteari, izango da bata bestearen elkarrizketatzaile ere, bai. Bakoitzak izan, eta joku bat
Gidoia prestatuta dute, hori bai, prestatuta dute, eta gaina izango dute, bakoitza bota eta atera hori. Eta gero, gu geuk ere anego gana kantolatzaileo gero izango, nik jau badako bintza pare galdera eta argitzekoak ez badute azaltzen, botako dionak interesgarri izango dilako, zuko atera nahian. Eta abenduak 17an eginen duzue kontzertu txiki bat, ezta? Bueno, txikia, bai, zoritxarrez, bai. Txikia, baina hunditasun handikoaz, parte hartzaile oso interesgarriak egonen dire bertan ere bai, ez dela? Bai, nahi genuen, aretoa hiruren personako olako bat, eta hasi ginen pentsatzen, antzerkizko lako aretoakien. Baina orain honekin, momentu honetan nola dauden gauzak eta ikusten dugun ezola izango dira, 100 persona sartuko dira batzarrik, 100 persona ezingo dira gehiago sartu. Eta, konzertu honetarako, beretan argi geneukan, Xaberleteren inguruan argi geneukan, importante bat zela, Donostiar bat, Oiartzunera asko jaten zena Gaztaroan, da han ezagutu zirenak eta Antxon Balberde etortzea. Antxon Balberde baietza eman zigunen, ni posarren posez gelditu nintzen, laguna handia bidea kultural asko egindakoa, musikal artistikoa, asko lagunak ere ziren eta hori etortzea. Eta gero, Xaberletekin ibiltzen zen musikari bat, beste batzukin ere bai, Josean akordeolaria, Josean Goikoetxea akordeolaria, piano jolea, musikaria handi bat Aztarna, disketxeko, argitaletxeko arduraduna, eta hori edatoz. Ni beste musikarek ez dut egin beste ezagutzen. Nik ezagutzen dituana da, bai, Antxon Balberde, 17 urte neukan, eta bere kantak entzuten, beti nago entzuten orain ere, bai. Eta ero Josean Goikoetxea bidean ezagutu duana bai Xaberletekin, Antxon Balberdekin, edo Imanol kantariarekin, eta berak Alboka musika taldea, sortzailea eta Alboka talde hainbeste eskaindu duena folk herri musikatik Euskal Herrira. Eta kontzerturako aukeraketa egingo zenuten lehenagotik, ze abesti jo, zergatik, nola egin duzu aukeraketa hau? Ez, Joseanekin hitz egin da, Joseanek izan da gaur kontaktua, eta berai hau da ikuskizun hau Urnieta herrian, Urnieta Erruzul beti liatzen naiz, Urnieta Erruzul bilen, egin zuten Xaberlete bizi zen herrian, egin zuten ikuskizun berbera da, eta da Xaberlete berak sortutako berak kantatzen zuen kantutegia, edo Antxon Balberde eta Xaberlete batera egiten zuen kantutegi hori izango da. Urnieta eman zen ikuskizun hori da. Eta, berezia izango da, ez da? Bai, ni hola bizi du, hola izango da, hola antolatzaileak izan naizena, antolatzaileak izan parte hartu duanez, badakite han egongo naizena ikuskizun horretan. Poeta handia genuen Xaberlete eta tituluak ere hor zauden nonbait, badauka ez, poesia hortatik. Hori da, kanta hori da Altzateko jaun kantatik hartutakoa da, Altzateko, hor zauden nonbait, ez da, hortik hartutakoa, hor zauden, Xaber hori ez, eta orduan hortik hartu dute kontzertuaren izenburua, eta hori da ezkin dugu dutena. Nik ez dakit horrik gehiagorik izan, hori Joseanek edo Antxon Balberdek gehiago ezagutu. Joan beharko gara jakiteko ez da, ikustera, hurbildu beharko gara. Eta joan nahi duenak, kontzertu hontara agertu nahi duenak, non erosi ditzazke sarrerak? Batu, eskatu dio, antzerki eskola, antzerki eskolako eskatu diago, karrekin ezalga izan nahi dugula, usten dut sarrera gaur ekarri digutela, eta badakitita batean salduko direla. Mugatu digute 100 personara, 100 persona da ikuskizun ere mua, historianekin, eta badakit, eta karrekiren antzerki eskolan, eta listo. Ederki, ea jende asko animatzen den, eta aukera dagoen hau ere streaming bidez edo beste modu batean ere bai ikusteko. Galdetuko dugu, ia posible dan, galdetuko dugu, galdetuko dugu posible da, eta posible bada ere, grabatuko dugu, eta ikustea zuzenean, eta internetez ero eskaintzea hori, baina ez dakit hori oraindik ezin dizute esan nola izango den. Pandemia garai hontan dena poliki-poliki egiten denez, eta azkeneko momentuan, ez?
egokitu beharko gara errealitate berri honi, eta aipatu duzu etorkizunera begira ere badituzuela zenbait proiektu eta ilusio, beraz... Ilusio dana. Beraz, poliki garen gara zuekin harremanetan jartzen eta kontatuko dizkiguzue 2021 batak zer ekarriko digun. Bai, kontatuko zu. Beste gauza bat ere, animatzen zaituzte zuen kamaraien egun baten etorri ikus, adibera, Xaberleteren inguran da zer dagoen grabatu eta erakutsi. Haur literatura aipatu duguna, begiratu, edo gaur egun ez, han dagoena, eguberritarako eta denak argitaletxeak eta material interesante edar ekartzen dute, agirien ikustea eta baizu ze gozada den, eta den euskeraz. Baizu ze gozada den. Hori zoragarria da. Hoxe, han izango duzue dute aukera hori, eta animatzen zaituzte kamarakin entortzea eta grabatzea eta eskaintzea jendeari. Hola, Jose Egarri bat sortu nahian. Hitza hartzen dizugu eta hurbilduko gara kamarak hartuta hemendik gutxira zuen dendara. Bitartean segi lanean orain arte bezala, eta espero dezagun proiektu hauek eta bertzain ere aurrera ateratzea aurrengo hilabetetan. Hore, aterako dira. Indartzu eta kementzua gara eta. Seguru baietz, mila esker Ondarru, honata etortzeagatik eta pixkat konpartitzeagatik zuen urrengo proiektuak, eta bertzu dat arte. Berdin, egongo gara, aio bai. Aio.